Elak Bilbon duen egoitzan izan gara Adolfo Muñoz Txiki idazkari nagusiarekin mintzatzeko. Gehiengo sindikalak krisiari erantzuteko greba orokorra deitu du maiatzaren 21. Krisiaz, elkarrezketa sozialaz eta grebaz aritu gara. Egia da krisia orokorra dela, hori egia da, baina leku guztietan ez da gertatzen hemen gertatzen dena. Esate baterako, enpleguaren suntsiketa hemen da izugarria. Izugarria, porrot egin du politika, politika aldatu behar da, baina ez dute politika aldatu nahi. Eta egoera hontan ez bada politika aldatzen, argi dago nork ordainduko duen krisia, langileak izango dira. Eta hau ez gaude prest hori onartzeko. Elkarrizketa soziala dauka truko bat. Truko bat. Oso erraza da esaltzeko, guretzat behintzat oso erraza, eta Nafarroan gertatzen dena. Han, ez da ezer egiten patronalaren kontra. Patronalari, zuzenean, administrazio guztiek patronalari ematen diote nahi duen guztia. Erreforma laboraletan, fiskaltasunean, bonifikazioetan, subentzioetan. Galdera da, patronalak lortzen badu nahi duen guztia zuzen-zuzenean administrazioen gandik zertarako behar du elkarrizketa soziala. Eta elkarrizketa soziala behar du beto moduan. Esparru horretan, elkarrizketa sozial horretan, karkasa bat, utz horretan, gu ez gara joango. Horrek ez du esan nahi, ez daukagunik kontuak gobernuari helarazteko, nola ez? Ba, azken finean, sindikatu batek sinatzen ditu hitzarmenak. Sindikatuak ez du sinatzen erreforma fiskalak, ez ditu sinatzen zergen murrizketa, eta hori guk ez dugu egiten. Gu horren kontra gaude, baina gu sinatzen ditugu hitzarmenak enpresetan. Eta hori da gure lehenengo, lan baldintzat dira gure lehenengo erantzukizuna, gure ardura. Greba orokorraren deialdia guri dagokigu. Guke, langileok geure interesak ditugu, eta pentsatzen dugu guk, komenigarria dela momentu hontan greba orokor bat egiteko. Eta greba orokor bat eta grebaren mezuak eramaten badugu enpresetara, mezuak eta sozializazio horrek ematen digu indarra, gero enpresetan hori egoera desberdinetan kudeatzeko. Eta horregatik esaten dugu oxigenoa behar dugula, eta oxigenoa eraman behar dugula enpresetara.